Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu matrize baten determinantea. Matrize baten determinantea kalkulatzeko ikusi behar dugu zein den bere ordena. Hau da, kasu honetan, hemen daukagu matrize bat dela bi biderbikoa, bi ilara eta bi zutabekoa. Beraz, egin behar duguna da, biderkatu diagonal nagusia, lau bider bi, eta kendu behar zaio bigarren mailako diagonala, beste diagonala, bat bider sei. Beraz, bat bider sei da sei. Beraz, determinante horren balioa izango da, bi diagonalen arteko zenbakien biderkaduraren kendura. 8 ken 6 da 2. Beraz, A matrizearen determinantea izango da 2. Kasu honetan, ordena da hirukoa. Eta ikusten dezute direla 3 zutabe eta 3 lerro. Beraz, kasu hauetan erabiltzen da Sarrusen erregela. Eta Sarrusen erregela egiten da horrela, aplikatzen da horrela. Biderkatzen dugu diagonal nagusia. 3 bider bi, bider lau. Hemen jartzen dugu. Gero hartu behar dugu diagonal nagusiaren ondoan dauden bi zenbakiak, kasu honetan 0 eta 1, eta baita ere bestaldean dagoen puntan beste zenbakia, bata. Triangelu bat osatzen dugu. Beraz, 0 bider bat, da hemen jartzen duguna. Bestaldetik gauza bera, diagonal nagusiaren goikaldean dauden bi zenbakiak, 2 eta -5, eta beste puntan behian dagoen zenbakia, -2. Beraz, osatzen dugu triangelu bat, eta orduan 2 bider -5, bider -2, hemen jarriko dugu. Horiek batu behar ditugu. Atera ditugun 3 biderketa horiek batu behar dira. Eta hemendik aurrera, kendu behar zaio beste diagonaleko zenbakien biderkadura, hau da, bigarren mailako diagonalaren zenbakiak, 1 bider bi, bider -2, hemen jarriko du 1 bider bi, bider -2, baina kendu behar dugu. Baita ere, kendu behar dugu, bigarren mailako diagonalaren alboan dauden bi zenbaki hauek, 1 bider -5 eta bider beste puntan dagoen zenbakia, 3. Diagonala, triangelua osatuz. Beraz, 1 bider -5 bider 3, hemen daukazute, baina kendu behar zaio. Ken jarri behar zaio. Eta bestaldetik ere bai, bigarren mailako diagonalaren goikaldean dauden bi zenbaki hauek biderkatu, 2 bider 0, eta biderkatu behar diogu, ere bai, beste puntan dagoen zenbakia, kasu horretan da 4. Eta hori jarriko dugu hementxe. Beraz, bakarrik falta zaigu kalkulatzea balioiek. Eta balioiek dira 3 bider bi, bider lau dela 24, 2 bider -5, bider -2 dela +20, 1 bider 0, bider 1 da 0, -1 bider bi, bider -2 da +4, minus eta minus plus hemen, 2 bider 0, bider lau dela 0, eta 3 bider -5, bider 1 dela -15. Baina kendu behar zaio -15. Beraz, guztira daukagu, 24 gehi 20 dela 44, plus lau hemen, eta -15 dela +15. Beraz, matrize honen A matrizearen determinante izango da, 44 gehi lau gehi 15, 73. Bale? Hau da, matrizeen determinantei buruz jakin behar dezutena.